Gasteiz, 2013. Fox, Marquez. Autoestima da izen honen lana, Gasteizko rapa, ze uste zenun ba, eh? Entzun, benetako lekuan gara, baina baimenik gabe, bai, betidanik sartuta. Hauxe gure lana, arrezaz den gainera, hartza zure galderak eta iso gure erantzunak. Badakizu, euskara gure hezkuntza bihotzean daramagu, horregatik entzundazu. Jokoan, gure hitzek ez dira hilko, horretarako banoa, berpizten ari diren sentimendu bezalakoak. Eta momentu alduz gero, ados egongo naiz, hor egongo naiz, espero. Burua altxatuta, pixkan nekatuta, inoiz ere lokartuta. Begira, ametsak bizitzaren errepidea dira. Lortu ahal dezakegu bai, baina baldintza hemen itxarotea, zelan zutik eta prest, ni nere jabea eta besteok Marquez da Fox, honetan gabiltza, ateak itxi arren, gu izango gara giltzak, betiko modun jausten diren hitz bortitzak, hip hoparen alde motel, hauxe gure ekintza, Marquez da Fox, honetan gabiltza, ateak itxi arren, gu izango gara giltzak, betiko modun jausten diren hitz bortitzak, hip hoparen alde motel, hauxe gure ekintza. Ei, nork mugatzen du neurria, zertaz berba egin, errapan ez da izango nere auzia. Inolakoa haizen, ze demontre dau barruan, kanpora atera hori da kontua. Netzako berdinak dira rukia ala maixua, baino botatzeko orduan ikusten da zentzua. Bizitzen dana eta idazten danaren arten, bakoitzak daki ze mundutan bizi den. Oin atatzen nabil putzu handi batetik, berriro goguak bilatzearen bidetik. Lur jota egonda galtzen dituzun aukerak, nekez bueltatzen dira iheslarien antzera. Erotu ez nadin alboan lau bider lau, lagun minek bezalaxe baretzen nau. Hau zan guztia esateko nere partetik, jarraituko dugula hemen oztopoen gainetik. Marquez da Fox, honetan gabiltza, ateak itxi arren, gu izango gara giltzak, betiko modun jausten diren hitz bortitzak, hip hoparen alde motel, hauxe gure ekintza, Marquez da Fox, honetan gabiltza, ateak itxi arren, gu izango gara giltzak, betiko modun jausten diren hitz bortitzak, hip hoparen alde motel, hauxe gure ekintza.